Nire izena da Juan Mari Bengoa Unanue, da jaixo nintzen, Markinen, aprilin 26-en, 1940-en. Ni jaixo nintzen, abizuko arrabalien, numero 2. Ni hasi nintzen zestapuntan jogatzen, Markinen, 6 urte egaz errei ekarri usten lehenengo zestie eta orduntza hasi nintzen, zestaz jokatzen. Da, ordu jokatu zen kampeonatu bat hemen, 1949-en pentsetot, Gipuzkoako periodiko batek La Voz de Espainiak organizauan, da lau kategorizia hau esan, da nik eta Olazarrek irabazi egin duen geure mailako txapela. Nire aman nebabik pelotari zekin zein profesionalak. Batak jokatu ban Sarrenak, Antonio, jokatu ban Zaragozan, Valentzin, Filipinasen, Mexikon, eta gero zera Filipinas ajun zan, beran anaixa gaztieruta, ze hauen jokatzen Belgikan, da bixen juntzin, ostera bezera, Filipinasera. Zalelengo viajien, nire tio, japonesak ginen, oso, bueno, japonesak sartu zinen Manilan, da horretzen zarratu den frontoien. Handi juntzan, Mexikora zera, totol urrutia baz, barko baten. Eta bixek aliuztire bueltau ziren, eta bat azarrena, eskondu izan, aliuztin, daukiban zeme bat, pelota izen zana, Unanue. Bai, eta bestie, Bilbora juntzan bizizeta, da Bilbon izan. Bai. Nire haitxe Markineku zan, baina beran ama zan etxe barrikue, etxetxu baserrikue. Da etxetxu negon zan pelotari bat, Jacinto Guenaga. Baina zan, ni baino apur bat zartxu haue. Oine Las Vegasen bizida. Ba, errege karri hozten zestie, 6 urtegaz, eta zinitzen zeietan, ba, ja, bertan. Gure grupu gehu esan zeietako lagunek, Javier Larrea, Tomas Goiogana, haue Luis Manuel Mendizabal, Zurdo haue Aginaga, Olazar, Javier Sebastián, difuntu, Betri, Hortxe, edade batekuk gora bera. Generalmente ezken duen pagetan ensaieta gaitxik, ze pelotak eta geuke joste gendu ezen. Bai, baina noberan pelotak egitxe bazan. Eta kantxi libre izte gaitxik, garbitxo egitxe gendu frontoie. Bai, kantxeruaz, orduan altzalei eguen kantxeru, eta garbitze ban gendu, ba, itxitxosku ensaietan. Ba, eskolia men, bertuan eguen, da errekerura etorten genin, edo ba, beti gozak, zestuaz edo futbolin. Eta zestuaz batzik gendu nor kapoko frontoien. Bai, gero jamen hitz egin duzen ja, aztine iruen zaio. Eta libre guenin, ba, zestua albun baukezun, ba, sartu hitz egin zez. Danok amen Markinen aziga fronto txiki zen. Zigaz edo, bai. Ze kampeonatu gatu gendu ja beratzigaz, ba, orduntze. Ze ha libre guen beti eta amen ja bakizu edo pagau edo garbitxe edo enbizen duen, da gero, sarra guk egu esan ensaietan, da hartu bizen duen ordue, ba eurek ja ensaietan ezpebenien. Zin iru bidero hitz egin duen, iru lau, segun. Libre bo eguen, bazate gontzen gantxere, bueno, garbitxuko frontoia eta gero ensaieko guta, bai, goizan, ba. Bai. Bueno, hemen Markinarra danak, baina niak horretan az hemen festival bat egon zen, nik egin, zaiz, zer urte izango zen, 50-en akordetan. Hemen etorri zin, kanpotik etorri zin, Salsamendi, Jose Luis, Uriona, hemen iruzu bitxeko bat horrek Kuban joatze ben, da gero mugertzen aixep etorri zin, da hemen fokultau zen festival ban. 49. Eta orduan eguen hemen kantxeru Orbea, zarra. Eta akordetan Fernando Orbeak iban txiko pelotan modun. Eta Peto, togeta malo igualez edo, suspendio izan partidue. Da, sari ekarri ben ondarrutik. Barkoko sarik, eta xipini ben. Eta jentie, bueno, fronteuen bete eta topera. Zaten pelotatzen, kristonak egon dire, begire dauezela jentie, bai. Jose Mari Zailo, egire dauela enzailo, hau dana apurtu otzen. Hori palkutan eguela. Hemen ez zeuen, zarrik.
baina ja gero are galde benda, hemen ez egin partidik. Eta hemen partidu goztera bezin zirin, mile beratzen da berro eta magostin edo hortxe, txutxok eta eta ordu neuen hemen kompetentzia hundixe herri batutik bestera. Eta montau zen txapelketa bat, Ondarruko pareja bat, Etxebarrikue, Markinekue, da duringo guztakiz, Ondarruko zin, Ondarru Urrutia, Etxebarriko zin Arteaga Marcelino, Kareaga naixak, eta Markinekuk Azpiri eta Zeiza bestia, nena korreta. Eta orduntxaz izan hemen afizin joia. Da, aregaz, ja, zera, Miguel Piedra hasi zain enpresari zo, eta area, ja zertu zain, ja segiz duena, ja... Ontxar, azkanen arte, izan, lehenengo Orbea zarra, nik ez haute zenak. Lehenengo Orbea, gero Altzalei, gero Buñoz, eta gero Goio Barko Mantxo bat. Zain, apelli duzelan duken. Zeme batetan bangoatzen dago. Hore, baina ia batzuk, horrek haue Muñoz da honen jani profesionalan azela, eh? Nik hau itxine ban, zera Altzale kantxero guela. Ez, gu beti egote egintzen, ba... Itxeitzen, honek, kanpotarrak etorte ziren, pelota profesionalak eta harizik ikusien zaietan. Eta gero hamen egin kostumbre ban, erretira honeko, ja, zarrak, guen zaietan gabizela, horre atzeko ormani pintzen errebotien, da mobidu ezin ditzen, pelotien torte zan da, hainka zabaltzen ezan da, batzutan atzen zan, pelotaz doa erra, ja. Eta honan itxe ben burua, da, eta hainka zabaldu, eta batzutan makizu ez da. Hare, reflexu, amendik ona, ez tijute, lehen jute zinen modun da bakizu. Ona, nein da, horrela. Gokatzeken duen orduan gaztik intzezala, jute gintzezan, herri batzutara jokatzera, ja amaia bi, amairu, amala urtea, ba... Niakoletan az, Llodixo jokatu duken duen, horre Marquez de Urquijo, ahilben, ba Madriden, are finka bat duken hor Llodixon, eta fronto bat duken, edegixe ban frontoien, haundi bat. Eta antxe batzen genuen jaixetan, gero bitxorixera gute egiten zen San Prudentzio, eta... Elektrizistan egunin bebaien fronton de Vitoria okatzen genuen, eskuz batzen da lekun. La calle dato. Eta elektrizistak emoto zuen, pakete de bonbones eta linterna bat. Jo, posea torte egiten zen honun. Eta gero ba, Durengo me fronto sarri jokatutena. Hotel Miotan kamiseta egiten zen erropak eta han jokatzen genuen. Bai, hori xe lehenko okatzen genuen hemen. Ola zarregaz, bai. Zeneba, nire bat zirik egitea zer, baten egon nintzen, baina, eske, horre zer bat da. Nik hor zestaz bat zeneba, baina futbola zan nire, zera buruko zera futbola zan. Eta zestaz jokatzen eban, baina, dan jokatzen eban, baina upe jokatu itxen eban. Baina, ni futbola zan nire gauzien. Ni zesti itxiko eban, futbola itxik. Bai. Pedro Mario Lazaro, baina zerin bizi da. Benidorren. Bai, jare besta nahizia pebuken pelota nahizia hilien zan gazte izala, ba... Zema, damazzei urteaz edo... Gitsi, gaztiago igula mozie baino, zabala guaztaz hil zan. Profesional modure, bai, batzuk ere ziotaz. Bate Tomasegaz zerin Frantzin, bilenengo txapelketi, munduko txapelketi batu zana. Iruero geta amarrin edo amaikan edo hortxe bueltan. Baina lehen nire hasi neban, amene... Mile beratziren da irurogeta batien Durengoko torneu, Ales eta Arrarte, Marcelino eta neu. Guk ere bat ziren duen, eta gero Frantzin horre zereko Daz, da hor, Biarritz, da San Juan de Luz, da horretan bai, baina Barcelona be bai, baina akoratzen izena, da. Guk kanpora jutek intzen zenin, bat tasi zein pintxe ben, ze autobuse bordu nire duzen leku xeetan juteko. Eta etortzen zen gugar, edo maizu amengo, organizeta bana, edo bat ema beti etortzen zen gugar. Nire haitxek ez sekule zeban, ezan zeme bat pelotari zeukenik. Nik hori narroki zertu gendu nint,
edegirik gendu nin, permiso bategaz, ba, problema gero baina esan alegetan. Da juritzen berbaitxa, nire lagun bategaz, zereko Bizkaiko gobernadoria na Bilbora. Da berbetan gau zela, ba, esoste, nombre, bengoa, bai, de Markina. Hombre, yo conozco Bengoa de Markina. Sí, seguramente mi padre, porque no hay mucho más Bengoas en Markina. Joaquín. ¿Joaquín es tu padre? Sí. Pero si yo voy a cada rato a Madrid con él y con Salazar en el coche, él es el chofer, y nunca me ha dicho que es tu padre. Século, se van a echar ni leche, ni leche, ni leche. Te lo está diciendo entonces, no sé. Ni que pelota de Madrid modure, de Utah Unevan, Palma de Mallorca. Mille Veracirén da. Berrota más seis, agostún. Eta ineban, junixor arte. Berrota más aspira arte. Eta etorri nintzen, papela karreleta soldautza juteko. Se soldautzi itxe mazen duen, ja problema baken duen itxe zen duen. Eta etorri nintzen junixun. Akorren danaz, Merzeeko jaizizan, ordu junixun. Bertan eguni etorri nintzeni, etxeti bildu ozten, biletie abiokue. Etorteko Mallorcatik Bilbora. Da nigaz etorren beste bat, baina zeuken diruik. Da saldu neban abileti, da hartu neban Mallorcatik, Barcelona abioi juteko, da ere emolutzen beste diru, bera barku juteko. Eta orduan mendibek, pelota izeneko barinakuek, euken restaurana Barcelona udala, baina bera baino barinauken Durengoko batek. Da, jugitzen zen ara, ia kamio bat topaten gendun, una etorteko. Da, kamio bat hartu gendun, etorri gintzen zen, Pamplona. Pamplona beste kamio bat, hori xoku hartu gendun, hori xoz de peskau. Da, hori xotik, Elgoi Barra. Hori xora, hori xoan hartu trena, Elgoi Barra. Elgoi Barra hartu autobus eta Markina. Eta hemen neuela papela karreletako, partio batu nebazan hemen da Durengon. Bai, udako denporan, ze junixen etorri nintzen, da setiembre ja soldautzen zartzeko. Da, partio batu nena Markinen, da etorri jaten gizon bat, bilbotarra zan bera, baina korredore huen Habanan. Feliz Manjarrez euken izena. Da, sosten, oie, kieres ir a La Habana? Eta zan etzen, ba, tranquil, zan etzen, bai, bai, ni fronto txikiren, oie. Zan fronto bihu zan, Habana, Madrid, eta Jaialai. Ni fronto txikiren, oie. Ez, haundire juteko da. Joder, haundire juti izan, ba, futbolin ba Barcelona edo Real Madrid edo, hombre, ba, hori xe, zin. Habanakue, geixena, eta gero pa Mexiko. Baina Habanakue, ja, zan, eta Miami, ba, ba, ba. Aho, katzi zan, ja, bueno. Nire tio, hori, pelota izi zenekuk, zan lagune, hango intendentiana, Carmelo Bidalauneta meto zala. Bidalauneta egulero, baina Carmelo Soser, bintzet, da, Arei berbai otzen da, ez ozen bai izkuteko. Da, ba, nik esan ezen, ba, etxin esan bine bala, nipai. Da, juritzen ez eta, ba, hanbak ez ez. Ba, gaztion, diok, da. Aitxitxek eta, bueno, bueno, lako zubertik eta, ba, ja, bai ez, da, juritzen. Hamazazpi urteaz, oktubri juritzen. Ba, egu esan, Guara Naixak, Orbea, Salsamendi Jose Luis, Etxaniz, hori izan azkoitieku. Gero amengu gehu izan Arriola Naixak, Antolin da Lorenzo. Horbea gero kubanu gehu izan, hau Uriona da mentxe guen. Uriona hori iruzu bitxaku, hori Markez ez otzen. Hau Martin Guenaga, Palomo legozu, besti zera, txetxuku Guenaga, Jacinto, Teoroneko iziarra eskondu zana, horrek egu esan, hor duen joatzen. Palma de Mallorcak egun nintzen nint, junitzen zer batera, pensiño batera, frantzesa bat eguen senyori eta, haizia bizitzen nintzen, eta nigaz kuartu neuen, Jose Domingo Eurrola, zerekue, horbarinakue, horrek behitxek eta guk edo, zena dago,
Adorrexa. José Domingo, horren tío. Eta gero etorri zen Mendizabal, sekretaritzun zen izan Luis Manuel, eta muarte egin zana zerekue, berritxukue, abe etorri zen, eta alkarra bizi egin antzen. Hilin, mile pesta, gitsi. Ze pensiñoi edan urte etorzen, mile berreun, da berrogatan hor pesta. Sekul ez zen bildu, bakarrik biaji. Etxen eban, ba, itxain bat emate soldatzen eguena edo ba, juiza itxi aizean ailegetan, eta bosto gorleko emote bat zen, juiza itxi aitzik. Eta mendik handik, gero ba, kinielak galazko batze ben, ba, eguzan txarrenak, baina txarrak eguzan batzuk, joder, txarra, baino txarra bekon dio. Beharekin batzen eban, suplente, ba, bat emate suspenditze ban, ba, neu sartzen itzen gogatza. Eta kinieli, irebazten eban ba errez. Eta tanto por ciento emoto zuen. Eta gero beste lagun ba neuken, darega zerdi bane apostetan gendu neure favore eta ban beto zertopetan gendu. Eta alanda guzti eba horren atu neban, zapata batzuk gero zinua zen dutzako eta nire errebiantzako kankan bat. Kan honako katxarroa, erropa moduko. Arek, estela joatze bezanak, arek asko irebazte ben. Gero bizi modu zen merkian. Bai, bai. Lo pasa que onde on merki haue, ailegeta zarinin. Ia bertara haitxe zarinin ja, esa, olakoan merki esan izeten. Lehenengun bai, lehenengun diru sobra polzikun. Mallorca tiguten basa baitim sobra. Baina ja zer sartzen basara, zirin baina... Kiniela bat joagatzen zen, estelarra joatzen ban pelotarixek, zera berotzeko. Bai, aprua berotzeko, kiniela bat joatzen zen. Bestela niru partidu. Niru partidu. Ez, ez. Lune aztenena, pentsot, eguaztena, barizik eta zapatu edo lako mar. Zazpi partidu zortzi da nio gatu egin duzen. Baina bizi modu hona eta hanpe pensiño baten bizi ginen. Hane, bilo bat gehu zen, Markinarrak Gorri eta Mendizabal. Gero gehu zen, Odri Ozola, Zeberio, Alberro, kuadria itzel bat. Eta ja, horrek egurbidek eta etxanik eta honek ja, joatze ben estelarra batze bezan, da horre ja diru ondo ere bazte ben da, horre ja etxi euken ja erozitxe apartamento bat eta antxe bizizin. Kuban egin eba zan, oktubretik, gero, hori zan berrota amazazpi. Eta berrota emeretizen lehengun Fidel Castro torri zan, da frontoi ezarratu izan. Eta orduen, ba, bilebi edo jokatu barik egon zen. Eta hor bitxartien, edegien frontoien Daytonan, Floridan. Da, ez ostenia nahi dene ban jun. Da, hone man jarra zein, ni preguntetan edutzen dana, erun indune ara. Eta zen dutzen, hau xeta, hau xeta duket eta ez osten. Be, jun zaitxe, zau gero ba mene hongo da, eta horretxe junitzen Daytonara. Ba, primera persona esaten da modun, bai. Zer guk egu esan, ni bizi nintzen orduan, guk ungintzen zen pensiñoiako usabak, eta Odri Ozola pelotari bat hemen ataungue, horrek, anua etakue, horrek hotela iben, eta hotelan abitxasiñoek egin izan. Da, Donostiko mutil bat, juntzen ara, zera ero, pintxa, sekadero eba kalau. Eta aregat bizi nintzen, eta Gabon zarregunien, are kotxi euken, da, Laza, izana intendenti izan gero Brisporten, hau mutila eta ni jungitzen irun neska hartza zer batera, barrixo batera, zera Hotel Hiltona juteko urti itxeitza. Da hori reparto bat zen, eta eguen, horma zarratute txik kanpotik, eta polizize bat eguen atien, beti zein dan zartzen da edo urteten da. Eta hor dut gabaz ez eguen, baina bueno, zartu gintzen zen, eta mutil bat ikusten duen fusil bateaz, han barri zuen. Neskan bile jugintzen zen nik. Da, joio, ba, zei ordu zen amarrak, amarre dexek, eta itxorakon bat. Da, kotxik elitzu gendu, ezan dut ez txok. Karnabalak ondiok ez dita, fusilia ze kristu itxu zua benkalin. Da, ezaban, batistak aldein dau. Eta nina zartute revoluzioien. Eta nire modu beste asko, eta urtogu kalera, ia, baki mantenitzogun, da sakeok ez dauen, da goza. Ah, bueno, hartu duzen ezka eta Hiltona.
Da Hiltonen, sarreran, baneia saloien, da maizeuki, ze endune zertute, hartute, ja. Da, mai baten egu esan guara, da beran anezi guarita, andrakin. Baina, berakin egu esan, Habanako alkatie, senadorie, gobernadorie, osea, jente, da, pasalgutak unitzen da, esan entzen guarita, esan entzen, oie, hemen zeitzo zu, honek, honek, dano zeitzen da, hemen da, ze bat, hause eta hause pasau da, da, Batista kalde da, ba, zupetiko modun bromak egiten zabi, eta neuen, guaritan koinetu, ez guaran koinetu zan, Habanako konstruktorik era hundizena, izela guztikue, Mendoza dukena izena, eta guaritan haitxegin jarra bazan, Kubako medikoik zentzuena, osea, izen nea hundizena dukena. Da, bezoztien, beh, beh, kasi bezoztien, bueno, egendu nahan joer gitza, uste, pasau zanien, ba, gu etxa, neskak itxigendu zen da, gu hotela. Hotelik hau zela, Txeko zeirak edo, zaparra di eta kristo pasetan da. Urte gendun balkora, baldanagan, marihuan erreten, kantun, frontoi ikuste zan gure hoteletik, zesta dana kampun, horre makina tragaperrazak dana kampun, aportu eta diruk entzen. Bueno, kriston liu. Ha, bueno, gero baya, dana zarratu zan, aeropuertu eta dana, eta gure hoteli neuen jila dugu egoga zan. Jila? Bai. Eta arepe, aeroportu zertu artean egon zen, biegun edo, iru edo. Eta guga zegoen zen hotelin be, boxeadori. Bate venezolanu gero kampeon del mundu izen zen, Carlos Morocho Hernández. Hotel gaztetxu eta esatean ez da, pa mi mamita, dinero eta... Gero inkartzelan da, le mató a alguien da, bueno, desastre. Eta al Canel Urbina, al Gutierrez, eta horre gontzen zen da, no. Eta, bueno, apasau zen, ja zera junitzen. Daytona. Daytona. Baina segitzen hori Habanako zera... Ia junitzen Miamire eta, bueno, eta junitzen restauran bat eta hori ze konstruktori eguenan. Da, ezo zen, oie, txino, ben. Da, ezo, ke tal, da, saludan egon da. Oie, kuentame aquello que contaste el día Nochevieja allí en La Habana, en el Hilton. Pues esto. Ojalá te hubiese hecho caso, o te hubiésemos hecho caso, a las 5 de la mañana si nos ves correr a la Embajada de Chile todos a pedir asilo político. Inaugurase, ¿es? Aquello sí, bai, 59. 59. Bai. Joga tu gendu zen, lau hilabete bat zizan orduen. Eta zigintzen zan junio, julio, agosto eta setiembrena maitu zan. Eta batzuk honu txetorrezin, da nian, nik eratu nintzen bertan, da daitonatik honitzen kubara. Zabalik eguen, baina nire bat gatu. Hane, hona etorri biherri ban geratu nintzen, ze handikia, Miamire nire bat kontratu. Urdu nire esan, Txurruka, haue, Txato Larrinaga, Markina Rapillo bat, Mandiola, Ibar Luzea, Arakistain, hori kuadru ikusi beda, zera... Bai, bueno, bai. Baina, ba, Miami txikuten zin, Tampa tipe batzuk, Palmitxe tipe bai, da... Da, etxe bat emiz egintzen zen, Egia, haue maizuan zemi, Jose Manuel, Laza, Rafa... Giputxe zan, baina Barcelona dugu edo. Rafa... Nakorretan nire apelli due. Oime, Mexiko bizi da. Han lau bizi gintzen zan, etxe baten, desastre. Kompleto. Baiz, pensiño baten bizi dezkero etxin, da gero pensiñoien da... Zure konturi pintzen mozu, ja bizizeta pintzen baza, bueno. Da jateku gukein da. Desastre, kompleto. Ordune egunero, domekan bakarri jai. No, 59, segero 59, diciembre, ja azten nintzen Miami. Eta ju nintzen Kubara, han bizitzen nintzen Alex Solozabalegaz, da Bixok, eta gero ja, zera, Miami. Baina, daitonan lehen gurtien bizitzen zen, zeraz. Egiagaz, Jose Manuelegaz. Deitxu, bueno, eskribide jozten Kubara, ia alkarra biziko nian, baiet. Eta zen ditu, baina inglesa eta, inglesa ni perfecto ditxe bat, zaban da, bueno. Hago ditze zen, da. Hane plaixo zen, bueno. Kilometro gero zen, baina eta kotxin jibitze zen, hanko zen, plaixen, kotxiaz.
eta karrerak eta egiten, zi? Baina, bueno, eta gaur baten bago eskotxiaz praixen, da, kriston tortugi, baina kristona, baina, bueno, eta genitxo genuen kotxe juintzen, zera, na, da, hazi gintzen, erdi olgetan, da, amerikano batzuk etorri zen, da, egiak aziben berba, da, egiak ezaban, jode, $500 remotozko ez, honega itxik. No jodas da, bai, bai, bai. Ba. Artu gendu, lauen artien, zartu gendu, portamaleta, zakailak handi bat duket. Baltza. Portamaleta zartu gendu, da. Unea, ze kristo dugu, bai. Ez abane, bueno, pues haremos sopa de tortuga, kerrik izi, y luego con otro, ¿qué? ¿Cómo sortu? ¿Es que le va a matar, roketa? Ba, ez que dizan gendu, bai, zan, ustera, ureta botata, ze... Kosta jakun. Una cosa hau edete, bai, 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 hoy un señor golpeó y bueno, total. Artu gendunda, eru gendunda. Juntzan. Yo soy un marrueta. Andi, bol minitxure. Polizizan. Amendik batzu, beste dut amendik, eta amendik beste kotxe batzu. Eru zienda. Donde está? Ingles, tortuga. Eso ya le entendía. Tortuga, ¿dónde? Tortuga ya le hemos tirado al agua. ¿Y qué habéis hecho? No, pues esto y esto ha pasado, pero le hemos dejado otra vez ahí. Ya sabéis que tenéis $500 de multa cada uno por molestar la tortuga, porque estos se han venido a poner huevos. Claro, vienen a la playa, deshuevan y tapan con la arena. Y aquel dice que hablaba inglés. Y yo cuando vine de Cuba, en el avión, tú, vengo en avión y se me pone un americano al lado y las cestas en la mano. Y empieza aquel tío a hablar en inglés. No sé ni lo que decía. Pero si cuando terminaba la frase y se sonreía, le decía, yes, yes. Y si ponía mala cara, oh, no, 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 no. Ahí fuimos hasta Miami. Y luego en Miami montamos en autobús. A Daytona en autobús. Arambarri, Lasa, Barrena, 4 o 5. Y paraba con estos autobuses de antes, todas las esquinas. Y para ir al váter. Y allí WC ya veíamos nosotros y algo por debajo, pero donde había WC adentro y todo Dios nos miraba. Claro, había váteres para negros y para blancos todavía entonces. Claro, entramos al de los negros nosotros. Yo sabía que había váteres para negros y para blancos. Mi amigo. Quiero ir a un Ebanán. Juan Cesán, diciembre TIC, a pillar a escanerarte. Eta ordun edete zan, hori amaitzen zani, temporada, fronto guztixetan izetzen zan, hori izetzen temporada dioi. Gero edete zan, Daytona. Eta nik ordun junitzen ozta ere, Daytona. Eta han amaitzun emanin, ja, iuro gehize zan, markina etorri nintzen. Etorri nintzen, uda eskeni. Etorri nintzen, bueno, etorri, haitxe eta bizitzea, familitzen ze, ja, iru urtezin, ditzela etorri, haro. Pero está. Además, es que se tic. Y no lo veis, ¿eh? Y no urte. Va a diciembre la artostera, va a jugar un Ebanamen. Durengo con partido que está. Juega tú ese. Lo partido Durengo da bate Francín. Francín juega un Eban. Arrasate. Recalde Azpirita, ni. Está que ahora me voy a tener que andar en Durengo. Lenengo partido a tu Eban. Zuluaga Txutxo, aldekoa eta nio, aldekoa Gonzalo, Ilsan Gonzalo. Bigarren agatu gendun, Etxabe Txutxo, aldekoa eta nio. Hirugarrena Urkola Txutxo, aldekoa eta nio. Da, laugarrena, hemen eguen orduan Txikito Bergara eguen, hemen orduan honen egu edo. Da, aregaz, ja partidu ipintxeko, egon zin da, ya, México era alde ban. Miamire, ostera be. Miamire. Ya neban, Daytona nintzen, jun un regortien. Irurogeta batien, ona etorri nintzen. Ya, bingo temporadi jokatzea, ya kontratate, piedragaz jokatzeko, bai. Gero, irurogeta bixen, eta... Irurogeta... Iru, pentsetot, Daytona jun nintzen, ude bixetan. Baina, ya gera, geixan nintzen jun. Eta hori irurogei zen, ja frontoie Kubako frontoie edegitzeuen, da gobernuke edegi ban. Eta
Etorri zin txurruka eta ni kontratetana Daytona. Eta sueldo ederrak emortozko ez. Eta joden, zanen du, mekauen, eta txoilu da. Erdixi pintxotzuen dolarretan Madriden, embajadan, da erdixi pintxotzuen emortozuen Ankuban. Da ditxin dutzen hori Felix Manjarresi. Zanen zu, zu hautxe eta hautxe eta hautxe, zuzti eta. Zer okerri du bezain hona etorten, zone komunista ditza, ez da dutzeko izan, zer eginik. Eta ez etorri bezain, eh? Ah, bale. Eta ez ez zanen zen, da txurruka pezetz. Da, hori dut horrezen hona txutxo, eguen kontrataute labana jokatzen. Baina itxe gexotu jakon, da etorri zan hona, da, zaba, bueno, Madridetik pasau zan, da, zaba, boi berria, diru zelan da, oen diru asuntu, embajadan, juzan da, eta txakurtxiki bezeuen han, da, ia esan jut. Da, ino bezeuen kobrau, da, egurbide behan geratu zan, da, egurbide gainetik, euken etxien, da, handik urteteko, edo entregau bibiotzen gobernuai, edo beste lan ez eban urteten. Eta ze iban, anaixian izen nire, bini. Baina anaixi gero urte eban nien, entregau iban. Eta... Beheratzi, zezan huelgia? Hortxe. Ti gizazo lagaz da... egi, hau domingo una munzaga, egi baserretxe bertxun, horkotxe iaitzen nabe, bai. Domingoa, beti horretxekin. Bortze terrestan sartzen ginen frontora eta azkanengo kinilan urteten genuen, amitzen zanien urten nintzen genuen. Ez genuen urteten frontotik, galdetu teuen. Ez, jau sartu ara, ja zen duen urteten handi. Plaire eta lo, eta gizu. Ondarzak eta nik ba, horako fuera borda bat beboken, bauke egun da, ba, eskieta eta jute gintzen da. Ibili. Iruru eta beratziko huelgien, ba, bueno, ideak ona, baina txarto plantea dute. Ze enpresa beti izten daue, leku bat, ate bat beti edo eta negozia zinioik eitzeko. Baina guk ez dugu izten. Eta gero zintzeken hain da, huelgie, amendik Ameriketara hain. Bertan itxe borzu, ba, zoz, baina amendik. Ez koiet, ba, zetorri, ete batzuk guntzin da, maitu zan. Bertzo zu. Ez, ebe, temporadi jokatu zen, igul. Gau izkin jun, eta bakarri salba genduen West Palm Beachiko frontoia. Eta orduen, hau salba genduen, zeik uste genduen dena galdute huela. Da, ba, arek askaneko edete ben, da ez ben, ba, zuen jun. Ba, izan batetan dan, gauza dana lortu zin, huelga modukokin. Beti erdi huelgakin ibili ginen zen, ze, ni Miamire junitzen nire, zu geixote zinin, frontotik kanpora, eta zebre konture inbizen duen dana. Garo, zuke haiki apurtze bat zen duen hor kanpun, ez zuen pagetan. Segurek eta zebez. Zebez. Zeu pagau bizen du zebre poltu. Eta pelotan nire handra batek familie ziukitxe ban, ospitzela gehu pagetan egin duen, dan hon hartien. Garo, eta geldi, ba, gauzak zertzen izen zin, baina azkenengo ja drastiko izen zen. Eta, ba, galdu egin duen. Eta azkanein gube galdu zen barruzietik, ez sekulen ez egin duen. Ez du izten ate bat zabalik negozietakoa. Edo dana edo zer, da, haizu. Huelgi eta inuro eta beratzi guk ametsu zanien, karo, pelotari asko geratu egiten zen hemen, guk kontratu duken hemen piedra da jokatzeko, baina beste asko zeuken. Eta ordu jokitzen zen Barcelonara, la Barcelonako frontoie edo egiten duen geuk eta horre Mexikoko enpresarixo batek eta Mugerzak, Jose Mari Mugerzak. 69, fiestas de la Merced. Bai. Eta han abogu batek ezuzkun da, egi haundirek atxe baino ezuzkun, bueno, Amontepioko abogu hau esan. Da ezuzkun jungitzen zen, egurbide, ondarreza, goi hogan eta neu. Ba, hango usaba zen, Balmaina zan usaba frontoku, eta haren danakin berbaitxeko, eta ia zelan egin frontoi, eta bueno. Da, ari ez ozko, mira. La huelga habiz hecho, habiz perdido. Lo que no podéis hacer es, esaban, ya sabéis por qué la Armada Española lleva el crespón negro aquí. Los marinos llevan un crespón negro aquí. Una, como una corbata. Da. No, porque perdieron una batalla en 1300 y pico.
Que digo, vosotros no estáis hablando de la huelga que hicisteis. Olvidaros, quitar el crespón y a mirar al futuro y hacer lo que podéis para adelante. Nos dijo aquí un consejo de la leche. Y a mí es que no la que te orte, va a guerniquete que te pillo batek. Está un dar esa tani, os cuene, aitona, orden periodista, vas a ver, en guerra euken, joder, da, en verbar y se hacía, soser de ordura arte, contra y susan, baina basque ni maia, vas soser de meta que en onda, un guindesa, verán echera, sendeja, mis isan. Da, urteban batiñas, verán, gela batetik, eso es onantxek, egun noren esan barik, estaban en poligrafoa mendiket. No os olvidéis nunca que este es el arma más poderosa del mundo. Esto empieza las guerras y esto termina las guerras. ¿Qué queréis? Ondarres, vámonos de aquí, que aquí no tenemos nada que hacer. Onantxek, eso es sonan egun itzizan. Sei urtiz, Quiniela, que partido horretik, quinieli. Zurte guztixet, gero negun ez arratezan hilabete edo bi edo, eta, ja. Jale guk esan, guk eserekin. Gerriken boikota itxik genuen gernikai. Jo, eskirole gaitxik eta horre gaitxik eta eta arregla usanien, ordune, hasi zin jokatzen han. Eta gero Barcelonan egon zinen urte pilote, anda, eta gero... Gero, Barcelonan gau izela, Brisporteko frontoi edegizan, eta alaz etorri zan da, alaxe jugintzen zan. Junio 76. Ba, gau izan dana jugintzen zan ara. Hola, libre gau izanak, beste frontotera izkintzen juten, ba, Egurbide, Tximela, Txutxo ez, Txurruka, Ondarreza, ni, Orbea, Segundo, Gizasola, Aramaio, Berikua, Lekube. Ha, bizikintzen zan, goio gana, bizit Orbea, Lopet daneu, Lopet egitan egu. Eta geroan erretira honetzen nien, Baitona jo nintzen, intendente. De hecho, eiozten nia intendente nahi eban izen da, esan entzen hango bati, ze intendente guena nire lagun esan. Izkirola izen za, baina lehen amista ditzela duken, anostiko bat. Eta esan entzen, bai baina, ni jute emana, zau bote, bio zuen. Eta ez ozten, igulda zuet orte baza ez, hau kanpora doie. Bueno, bardune jungo, na. Joia be urti, peperro eta bat edo eta gero ni opera hori zer meniskotik, ezkerreko hainketatik, hainketatik, irurogeta amaikan edo hortxe guetan. Daia, nire gana recupero sekulo ondo. Nire burua zen egin guztora eta ja, tira biltza. Intendente egon nintzen Daitona, bostera huelgar arte. Nire bizi guztixe huelgar ibilina. Amasei urte azunitzen lehenko huelga. Mallorcan. Da, ni posi neuen, frontoi zarratuko bela eta markina futbola joatza. Da, egun batean joan nintzen, ia, karteik egoen frontora. Da, intendentik ez ozten, zuketuk izu jokatzeko usteik ala, esperentzeik eta. Bai, baina huelgan gaz. Ez huelgan zeusaz bakarriz, eta nako nire, ja jokatza doi ez. Hor du nupo gatu imiko, ba. Bai, Kuba mesozten ostera be, huelga juteko. Da esan entzene zurri, nahuela netxetik, ara guen huelga juteko. Toko lejos. Baina batzuk ez ostien, ez danak. Danak esan babe, behar juniko nintzen. Fronto bi guk esan. Bueno, azkenen, azkenin. Lehenko fronto bat, Kiniela kein, pelota ize kontratau. Kiniela kein, pelota ize kontratau. Ero peloteruk, pelotak eta zesteruk eta... Bizkat organizaue. Bai. Bai, arduri erun. Han kuarto barruko arduri, masajistak eta hor dana. Gogorra ez da, gogorra da iruten. Gogorra, ze berroi persona baino. Nik en momentu baten azken nireuk ez da, nireun de piku persona. Eta... Danak, pozik ezik ezeuki. Eta pozik ez dagoena, ba, azten da apurtxu batea, eta gero gora gora, eta gero horrek amaitxuen biozuz, eta solitarizu geratzen za, ze ideak ona dukezuz, baina zupentu oso ondo itxez hau zela, baina parece que no. Da, ez da gauza ona. Gente, largo eta sortzin itxin, ba. Largo eta sortzin, ba. Eta gero, etorren izan ona, eta ia betxe.
Ya hementxe. Bai, a ver. Fermin Andonegi, Motrikoarra. Sarregi gustetagatzen jokatzi, eh? Baina batzuk asko, beste batzuk itxia, segun. Finin bi edo, ota lau zesta edo, segun. Brisporte, por ejemplo, asko. Zereuen, hotza hundize, da kalefazio ipintxe ben, da kalefazio ipintxe ziketu ditxe da zera, zubitzek eta igule, zestu zukartu zen duen, hemen egueltan, ez da? Ba, igul deukez, 58 centímetros o esto. Da, kinilia maitzen, osea, gaba maitzen zen duen, zestu orantxe geuen. Da, orduan kuartuko esan, humede zeroak egin, da, antxe sartzen zen duen, da, ostera eberalekun etortezan. Bai. Eta plastikuk, baina plastiko gorrak eta epitxe gertzen zen, apur bat agundetako. Ba, guztera guztien, iguldozen niri, kinielak edo partiduk. Batzuk partidu gehiago guztetakako zen, niri iguldozen. Apur bate, lehenko zertu itxe jatzu, baina nik zabaldu neba zen, nik jokatu neba zen horan zabaltzeko, Daytonan, da Bridgeport, da zein gehiago? Barcelona be, baina Barcelona frontoia neuen. Guke edegin gendu nostera be, baina neuen. Horixe bisok, entro. Hango zera zan, pelota ikusti zen, danen naixe, zan pizu bat erosi. Lehenengo burun horixe guen, pizu erosi. Ni lehenengo erosi neban hango izin, txarakani. Txarakak lehenengo txiki bazan, akane, moine, joder, zer da, oso internet edo hori da horre... Luis Miguel, dukena, hasi etxe ez, urrengue. Hasi izan, hamin lehenengo oko, irurok izan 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 da. Ze diferenti dire, espoka diferenti dire. Eta nik ere zan nik eba espoketan. Nik ikusi hau batzen salzamendi, baina salzamendi nauz izan zaila. Talan da guzti be, jode, jogatze ban, bueno. Gero epetorezan piston, harina, itu arte, pistoneaz batu, baina pistoneaz batu, baina berro eta eta izan bat urte. Eta, oine, dukezuz, goiko, da hone, jode, batzen daue, latira. Katxin Uriarte, Txikito Bolibar, gure epoka, ondarreza, egurbide, ni, da, beste batzu. Gero Orbea, eta hori da esaten daue, erloju dauen lekuen, ba hor txikusten da, lan markak eta, ba, baina alimentazioi diferenti da. Erloju gehitzen da, marki hartu, baina zapatak, jateko, lehena eskola izek txuleti jate behen, zera inorduko, aprobi inorduko eta litro betear da. Tu, bai, ez autozuz, baina Paul Newman, frontala etorritza eskue monanita, zautzi hori bada pelikulan, zuk eta nik iguli-iguli zautu, zu pelikulan nari pertsona. Da, John Travolta. Ba, da, gero ez erai. Importantiena da netatik nintzako, batene jokatzen neuen Daytonan, bai Daytonan. Da, lesiona hui nintzen, da Miamire hui nintzen, Mazakiztiana, Sol, duen Mazakiztia famosu. Da, antxena huela, eta hasi zine torten, jenti, ba, korbatrakek eta korbateak inda. Dios, ba, ze, zan dutzen, soli, oiz, ke pasa, egin ze, sole gana noien, ni bazkaltza. Gero amaitxute, gero eta, viene el presidente Johnson a coger masaje, porque hay una convención del Partido Demócrata en el hotel este, y viene a tomar masaje, y está mirando a ver quiénes están aquí, qué hay, y todo esto para seguridad. Y digo, joder, voy a ir. De aquí ya ni sale ni entra nadie aquí. Bueno, pues aquí estaré. La H. Torrizan, solo un diván, sin pasar batear, tripido. La presenta usted, no, Mr. Presidente, estaba. Está eso, Zen. Más aquí en Montemela, eso, Zen. Señor Presidente, en el hígado tiene algo. Y murió de un cáncer de hígado. Ahí. Y un sándwich de pavo que le habían traído para que coma el presidente, comimos este y yo, Sol y yo. Nos dejaron salir de allí. Ordu egunetan, ni egonitzen hilabete hoxe edo, egonitzen edo, bai. Carter, Rockefeller, todos estos pasaban por allá a coger masaje.
tal Wallace, que era de Mississippi, el más racista que hubo fue ese, un tal Wallace. Pero todos los presidentes demócratas fueron ahí todos. Johnson era después de haberle matado a este, a Kennedy. Le hicieron, él era vicepresidente, de ahí ven presidente. El periódico irá a currir, da verbay, nesca que yurten. Tarpeixo gorra. Dire bizitzarik eta ziru lezino. Berizko, kalzifikazioiek eskumeko eskuturrien, da zozer ukondut. Horbe operau ninduen, iru lorekuten da operaute. Ni txarren nintzen, baina honen abez. Eskolan, eta bera zibilitzen eskolan. Da, anero eta kontako zu, beran egune eta nire egune bat dire, 26 de abril. Da, Kuba junitzen nien, eskribin nintzen, beran Andriai. Eta eskatu nintzen, beran fotografisa bat, biltzeko. Bildu oste fotografizie, eta hire ban, puru kaja bat, bitolan, beran fotografizie, da ipintxe ban espeziales para Don Tomás Fernández Montoya. Eta periode urteretako bildu nintzen. Jubilau zan nire bitxori xera juntzen, baina hameni, basan urtik. Ba, hamen txegote, hamen. Abera eta egia, Jesus egia. Zeuk esan bizentzen, ba, salida geisa, edo Susena haue, edo Lucia haue, edo Motxa haue. Bena zizen seguloz ez dakin ez. Zoroik ez. Azko, bai guara nautxixek, abana nukitxe ban, partidu galtze banien, euken honako mimbrikin, zer, txorta bat. Neurri guztixek eukesan. Deitzotzen, zesteruai, da zotzen, hazme las cestas, así, así, así. Y pa'l siguiente partido tenia la cesta hecha. Pero un enfermo de la cesta. Y lo que pasa es que, ari jogatu ban, zera en contra, asko salsamendi en contra. Eta salsamendi jogatzea pelotan, listu gainera, da, kinielo jogatzea ben, partido jogatu orduko kinielie. Berotzeko. Da, ez atotzen, kinieli nukine bat zibiot ez atotzen salzamendi guarai. Atatotzen pelota zar bat, edo zar bat, motel bat. Iruro eta lometrok esan arek, eh? Puente Cantaloja es una porkeria, comparau con aquello. Mirabas, el fondo no veías. Peloteo eta peloteo. Amaitxu kinieli, zei tanto alizete zan kinieli. Daia gomitxu gehiazte zan guara. Gero partidu bat egotu anondiok. Apurtute, Esteban, apurtute. Egunero, gauza frontoien da. Egunero. Zei ordu egunero. Pentsaban barrun, berroi pertsona. Batzuk pozik irauzi dauelako, beste batzuk kabreaute galdu dauelako. Markine, Durengo, Gerriken gitxia okatu bot. Baina Gernike, Durengo, abana benean asko okatu. Zek, nik abana junitzenin, hazi nintzen, hanego esan, Estelarrak, gero irugarren partidu, kategorizi estelarra honena, irugarren partidu eta lehenengo partidu. Eta ari hasi nintzen batzen irugarrenak, baina gazti lehenengo bat. Gero frontoi txikixetan gauzaute. Eta ajuten nintzen aire hartza peloti eta ikusten eban txarra aukenea, izten nintzen atzelari zei, bai atzelari zei, ajuntamentu neuen. Eta ikesin bier zen eban ozera be, jokatzen. Nik ostikuk emoten nintzen zen, baina jentik ezean sinistu behitzen, handik aurretik, atzeko erregotera gotaten emanik. Ankiaz? Ankiaz, jota. Kabreuaz? Kabreuaz, baina batzutan txarto moten dutzen da. Atzamarrozkola, bizotzkola jauzik gatez, baina txarrena esan hori, txarrena esan Jesukristo mine, eta hor raziari eunan itxen, ze publiko basiko zamarrezkat, aguntoen bierda. Nike, baten Pereda, internazionala, Barcelona daukatu gana, ari esan dintzen, nuko batuko txetela frontoien. Tenizko pelotia zainkia bizoz partidu. Da, esosten ez ez.
Eskubalko horrek balonmanoko pelotiaz baina eta Agirre Atletico batuana pesean nahi nire kontra batu. Azarratu egiten zale zuzten. Atletico Mallorca, baina ez kontratu. Ez hostien ian nahi neman jun, pa, proba bat eitxa. Proba bat eitxa, Atletico de Mallorca. Atletico, Mallorca, Mallorca. Bai, Atletico Balearen beste bat zen, Mallorca. Baina nik nik bat txiki zema zen, futbolin batuko neman. Pasak ez ubertiukin neman, dartu neman, nik bentot, mundu guzti zen jaitzen dala, zozer eitzeko. Batu kantu, besti musiki, bestik. Eta azertatzen dauenak, ma, hori xe, azertatzen dauen eta hori urtetzen dau. Azertatzen ez pozu, ba, txarto. Eta ni bentot azertatzen ebala, ze futbolin, bentot bentetan, eta pentsamentu ipes, zenitzen izango, zestazi izena zena. Eta gane kompetentzia hondi xe da. Intendentik, lehenengo ekin eman hori xe Mallorcan, nire intendentik izen dire, hasiko na, nun nahi nintzen egu. Mallorcan, hau e, Carmelo Vidalaun eta... Carmelo Vidalaun, holako mak. Bueno, hori, gero Toni Andrés, Habanan. Daitonan izen ziren, izen zan, Kike Valenzuela. Miami izen zan, Pedro Mir. Eta Brisporten Ricardo Laza. Hozik izan dien intendentik. Ze hamen piedrak eitxe behar zan partiduk. Hori izan tema intendente bat piedra. Ba, laro eta bat dien, nik izin eman pelotie, da izan izan intendente. Laro eta sortzire arte, huelgar arte. Da huelgie azizan inegunien, itxe ine balia. Da, etorritzen markina eta markina dibili. Eta ez hostien, etorri nintzen nien, markinera, handik denpar asko ezala, ez hostien nire nahi neban izen zereko presidente, Federazioa Baska Pelota, presidente. Baina erretan eguen, huelgi gara da, nagar da, ez ez zan etzen. Ni izen ditzen, Montepeko presidente, bai, ondarra zen izen zen ni baino horrera, da gero neu. Eta hori, ba, zuzitzen, pelota dize profesionala eitxe zinigin, karne bat emotot zuen, da gero ja, porcentaje bat zuelduana Montepio egon bihakon. Seguro tipo bat edo... Bai, bai, bero, frakazo iban azkenin, horre dugu esan, eta txartu erunde, dondo erunde, eta izan egon, baina lonja batzuk eta horre Barcelonan egon zin, da saldu zin jarrek eta abengo bati emokuntzen zanen manejetako eta gize paso zan, total. Donde no hay ganancias, pérdidas seguras, da ocho machuzan. Diru apurbate buena, repartiduzan proporcionalmente pelotari dauzan danakin da, ocho machuzan. Nire liburu, bento, Miguel Ángel edukela. Karneta. Ba, liburu moduko zana. Ni piliti ditzako izan da, ni privilegio bat izan da pelotan. Dan ondo. Nik ezin nik ezan, berba bat txarto. Dan ondo, baina ni izenaz, eso, va a privilegio bat. El pelotik ez dut egin duen zentara, emon. Ni uste nabe, jaixoko bat izateke pelotari ze. Gauza batzu kamisako neukez, baina... bakarri nebri burun. Beste gauzak egin guzena txarto, ze huelgi, guken gendu huelgi, diken markinetik neuko egin gozera nabe. Egin neukan, baina bertan. Eta... Gero gauzak ondo inbidire, nahi eta zen... Zer esango zut? Presentau bidire beste forma batera. Zuke izin ki pentsaue, eti areke frontoiek hau duke, ez dakiz etako, kontu gauzi bizar eta guk ez dugu kontu gauzen. Txakurre daz. Posturak igul-igul gore modu neuk itxen dagoz. Txakur bat hiltzen da, eta lehoi emototzen, daiki apurtzen dago, tiro bat emoten da, zoologikora doi. Ondiok diru emoten da, horrek, jateko emoten da. Guk horako kapazeta jatku, zueldu pago bihozkue, mediku pago bihozkue, beti bertzi pago bihozkue. Eta hori iztu, amen urertzen, guztatu, harek, diru ire bat, diru ezi bai. Ba, gauza asko pasau direk, ero huelgi eta... Gu intendente neguela egon zen eukiken duen zer bat, batzar bat, tampan. Enpresa guztisek, Floridako enpresa guztisek zertu zirin, batu zirin. Da, han egu ezan berbetan, eurek, egu ezan topetan,
konpaini bat, pertsona bat edo, altzetako, jaialai altzetako, zeberutzoien. Zar bat hiltxe zen, da pertsona bat gitxia gute zen frontora. Gero beste gauza da pasau zen, lehen frontoiek egu esan, bat Markinen. Bestie Zarauzen. Bestie Eibarren. Edo Urriña. Eta hemen, amaitzen denbora die, eta Markinekuk deskantzau itxe bat jentik. Diru kontu ere, sobretodo. Eta egotezin dezietan, ostera hemen edeteko, baina sortzile bete pasieta zirinin. Eta Eibarren amaitzen zanien, arek, aspertzen zirin ja honu txartez azten zirin, baina ez egunero. Eta jentia aspertu izan. Hemen be, oin be, hemen eta Floridan nire ustez, jokatuko balitzateke, lau edo bost edo zehile betean, edo lau edo bost. Eta hemen udan beste lau edo bost, hande zietan egon balitzateke ez, jundaiz ezan, eta hemen de zietan ikusteko, lehen pasetan zana. Geure huelgan, irurogeta bederatzi zen, egunero, beti hamen jokatzen genuen ondarrezak egurbidek eta ari delanteruk eta txurrukak eta ja jenti aspertu itxezan azkanerako beti partidu batzuk ikusten. Eta lehen zen pasetan zen. Handik etorte egiten zen, ja dezietan egu esan. Eta hudi amaitzen zen da, aruz jute egiten zen, da hande zietan ja juteko. Nire etorte, zesta puntako duke gauza bat asko galdu da. Eta oin hori ibazten gatxada. Oin, horti zier urtete madau zozer, ze lehen beha mene, zestu Euskal Herri zen galdut eguen. Neak unetan haze, berro eta maze izen, bostien, horti hasi zin oztera, gare, partidunik ezaztu duzten da lehen. Zordura arte hamen ezuen partiduik. Zaragozan, Mallorcan, Kanaria zen, baina, hortxe, baina hamen ezuen ezer. Eta hor kanpun, fronto bat ediko balitzateke, da pelota izu, baina horretako, hamen hasi bida ostera be, zoin ez da pelotarik. Berro eta hamar urteku da jokatzen. Eta hori ez da, ona zestu antzako. Zezuk egin propagandia itxuzu, el deporte más rápido del mundo. Joder, con 50 años si juegas el más rápido del mundo, juegas con 50, cuando tienes 20 te tendrá que poner freno, paracaídas, para que no corras tanto. Eta nahi dut esan, baina, dimendot, gaztetatik, ontsi ikusiota zor pilo bat, da, nik, egingo neuke lehen gu nire, zer nire honitzen, La Guardian da, ez oztien, pentsetan da bizela, kotxe el ziegora, edo La Guardia bestar bertara erun, zesti bat purtuat erakusteko eta gauzat. Eta zer nintzen, nik egingo eskudukiko ba neuke, nik egingo neuke ez gaztiek. Ze gaztik amendaz jogatzen dauenak oso ondo, politxo. Eta gazte batek ikusten badu, gazte bat jokatzen, esango da, joder, hau lepeinek horrek egiten badau. Baina zuka hondi, zera persona nauzi bat ikusten badu zatea, bai, baina hori badau nizizadalako, hori ezinik egin. Hare gaztik erun bidire. Eta geratuko da jenti esango da, joder, bertzo zu, eta hori txek erun bidire, erritik errire. Ze gaztik hasi daitxe zen, zertzen, jokatzen. Baina, gero beste gauza duk ez ezik, eta kulpi dukiko pelotarixek. Eta punta beste gauza duk. Hemen plastikoko zestia zizanien, danak esan bigek duen goxan jokatzea horrea. Ze horrek, kosteta bada, 10.000 epesta, azekile da, danentzako. Baina, zazpinen Europa hori bierbuko zu, ai, amigo, diferenti da. Eta horrentxe esan genduen ezetz. Baina esan genduen geure buru txarra gaitxik. Ze hor duen be, txikito izango zan. Ona. Eta txarra hor duen be txarra izango zan. Plastikoaz edo zesto nagaz igul da. Eta danak hartu garen, erremontinen dago hori. Da? 10.000 pesta balizo dauz ez duk. Eta hau besti hau 7.000 euro. Hortxe hasibi da. Guk ibilik intzezan daitoran intendenten eguenien Unibertsiade bategaz eta ze ikustu zuke golfeko paluk
Lehen, zerak, zi, egurrezkuk. Hoi ez di, hoi ez dire, no se ke. Da, deuke, flexibilidad igula, dana deuke igula, eta hobak. Baina ez dute, bai, baina ze merkau duke honek. Por aquí hay que hacer una inversión, millón de euros, dólares, pero salir, joder, claro que sale, sale, va a salir una renta que esto es la leche. Esto es su. Quiero, oye, mito asco, jausten doyer, bañarse, estas mito asco, onda. Pelota, que fulano hacía unas pelotas, ¡buah, millán! Millán, sí, pero millán en pelotillas batesan, con una humedad del 100% en La Habana. Claro, sonaba que era la leche. Tú ponías en el frontón de Miami, con 14.000 personas, con los extractores en marcha, y las pelotas de Millán iban así, porque los extractores, el aire, eran malas como las de cualquiera. Pero, joder, Millán, nada. Igual que otra, ¿eh? Lo que pasa es que al 100% de humedad. Bueno, claro, humedad y de buen niño, pelota casco, Beto. Sexta, pero dana, Beto. Dana, Beto. Claro. Humedad y natural la de buen niño. Esa, güey. Amenas jota neoñes, esta, esto me entiendo. Mañalene, frontos arriene. Hatsu suspendido, y yo uso. En otro partido. Ure, Dani. Taoñ ure, y la humedad y de buen niño. Y pincho su aire acondicionado, vete enseguida, que entonces tú. Mañalene, se buen. Primer año en Daytona, ya sabes, con el roce del esto, con el roce del traje de baño, te salen aquí como un salpullido. Y el cuadro completo con salpullido, todos. Claro, eso se pega. Oye, aquello no hay Dios que arreglase. Bueno, pues para dar alcohol o pomada, algo, voy a una tienda. Y le digo al tío, ¿you know alcohol? Me dice, yes. Alcohol, shh. Tío, no haya forma, no haya forma. Y una me dice, sí, hombre, sí. A ver, y me viene con una caja. Me da la caja, compro, voy para casa y le digo, ya me han dado, ya me han dado. Abro la caja, una caña con un hilo colgando. ¿Esto qué hostias es? Estiro al hilo y me sale una cosa allí. Ahora ya sé lo que es, entonces. Hostia. Bueno, pues con aquello. Y allí ya tenía novia americana. Y aquello allí teníamos en el baño. Joder, cuando vio aquello, qué bronca. ¿Y esto? ¿Quién usa esto? ¿Qué? ¿Nosotros? ¿Cómo vosotros vais a usar esto de mujeres? ¿Cómo mujeres? Si he ido yo a la tienda y me han dado para esto, para hacer esto y esto. Si esto es para las mujeres, estos son tampas que usamos las mujeres cuando tenemos la menstruación. Hostia, yo sí veía una cuerda colgando y una hostia para el otro lado. Va, oh. Reír. Cada anécdota de esas. Bah. Hemos pasado, joder, ya te digo, yo de nacer otra vez pelotario. Que me he reído yo. Y buenos amigos. Bah. Abrazo. Os he dicho, estos no se pueden ni escribir. La primera temporada de guía decía que él había vivido él por su cuenta y que sabía cómo había que hacer. Escucha esto, ¿eh? Allí haría de media 30 grados y calor, verano, Daytona, calor. Un calor. Cuatro meses. Cuatro vivíamos. Las sábanas de la cama no cambiamos. Veías la figura. Blanco por las esquinas. Y la figura de una persona. Menos mal que nos duchábamos dos veces al día. En el frontón. A ir. El día de la tortuga, dice que iba a hacer sopa de tortuga, tú. ¿Qué entendió? ¿Los 500 euros que le pagaban? O sea, que nos pagaban 500 euros tú por la tortuga. Una tortuga que aquí hay. No hay forma de mover, joder. Gusu le llamábamos. Tenía un coche, un Cadillac, de esos de, que usaban los mafiosos de aquí a allí. Íbamos a la gasolina y le decíamos, chequea la gasolina a ver cuánto tiene y llénale el aceite, porque tiene un humo parecido. Parece que estaba quemando algo.
¡Qué fenómeno! Cocinero era. El pescado hacía sin aceite. Y la carne con aceite hasta arriba. O al revés. Pues el padre era buen cocinero, ¿no? Sí, pues el hijo. Un día puso a hacer café, digo, ya hago yo café. Puso el cacharro con el agua para calentar, se fue a echar la siesta, se durmió. Cuando nos levantamos de la cama, solo estaba el mango. Se había fundido todo. Bueno, qué cosas, joder.